Zirenaz gain azkarapen, Hala. Jamerak eskatu daut zerbait erraiteko, nere ideia dut orai aitortuko, atsegin handia dut hemen izaiteko, egun hau ez dut ez nik nehoiz ahantziko, egun hau ez dut ez nik nehoiz ahantziko. Aspaldi dut badanik zaigotzen azkarate, hemen ibili aniz badu anitz urte, eta gaur ginetare ez du dolu bate, pena duten izala lehen bezain gazte, pena duten izela lehen bezain gazte.